jaunaren egunean gaurko elizkizun honekin Garizuma aldiko laugarren asteari hasiera ematen diogu. Denbora badoia, Paskoa gertuago daukagu, eta Paskoa urteko momenturik ederrenean nun eta Jerusalenen benetazko Paskoa, historian gertatutako Paskoa, Jesukristoren nekaldia eta heriotza, eta Jesukristoren piztuera gertatu ziren urteko garai hoietan, era nagusiki ospatzen dugu Jesukristoren heriotza eta piztuera. Eukaristia ospatzera biltzen geran bakoitzan Paskoa da, jangoikoa igaro egiten du gure artean, baina aspaldidanik lehenengo igandero kristauok bildu asteko Jesus piztu izan zen egunean, eta jangoikoa goratu eta Jesukristorekin bat egin. Eta handik laisterrea kristauon historian gertatu zen, urteroko Jesusen Paskoaren, judutarren Paskoaren inguruan gu kristauok gure Paskoa ospatzea. Badator Paskoa, badator momenturik ederrena kristauontzako nun eta gogoratzen dugu norgeran. Bataiatuak, jangoikoaren seme alabak bihurtuak, eta horregatik ospatzen dugu gure fedearen sinismenak eta misterioak barrutik eta hartara emanda jartzen gera. Aprobetxatu dezagun gelditzen zaizkigun Garizuma aldiko egunak eta asteak barneko prestakizuna egiteko. Prestakizun hori gabe guztiz sakabanatuta eta burua eta bihotzak han eta hemen galduak ezin izango dugu jangoikoaren gandik daukagun grazi hori behar den bezala ospatzea. Gaurko evangelioan azaldu zaigu zelan Jesusek berberak Nikodemori gau ilunean bere bila juntzanaren bakardadean eta intimidadean juntzitzaion gizon Israelgo handi horri esandakoa. Jangoiko aitak norainoko maite gaitu, eta Jesusek beretaz ari da. Jangoiko aitak bere semea bidali du, hau da bera, Jesus bera, bizitza gure alde eskaini dezan, maitasun haundirik, maitasun ahal guztiduna azaltzeko. Jesusen maitasun horretan gure bizitzak daukan alderdi ilunak, bereziki heriotza, baina baita ere injustiziak, baita ere elkarren arteko gorrotoak gaindituak izan dira, guztiz gaindituak, jangoikoaren grazia dalako, eta gu kristauok beste guztie bezala bizitzari saiatzen gera aldan zukurik ederrena ateratzen, eta bizitzak baditu bere alderdi goxoak, ederrak eta benetan unkigarriak, baina bizitzak berberak baditu bere alderdi ilunak, benetan guk geuk ahalmen guztia jarrita gainditu ezin ditugunak, salbazioaren beharrean aurkitzen gera. Eta guk kristauok zera esaten diogu gure buruari lehenengo, baina mundu osoari bebai, Jesukristorengan aurkitu degula salbatzaile. Nikodemok bere Jesusen etxean bakardadean eta intimidadean Jesusen gana hurbildu zan bezala. Guk kristau herriak bezala, kristau herriak ere badauka arrisko handia judutarrei gertatu zitzaien bezala erbesteratuta izateko. Ez bakarrik munduan zehar hainbeste tokietan kristau izateagatik persegituta daudelako, kristauak oraindik orain. Baizik eta gu geuk hemen gure familietatik hasita eta gure herrian bertan baztertuak izateko joera bat. Inozok dira hoiek, txotxoloak, sinisten dute gauza batzuk, sinistu ezinekoak. Baina eta horregatik baztertuta eta erbesteratuta bezala gure etxean bertan gaude. Baina kontuz, bizitzari irtenbide bat bilatu behar zaio. Heriotzak ez du irtenbide doainik eta gizatasunezkoa ematen. Jesukristorengan sinisten degunok, jakin badakigu denek bezala heriotzatik pasa beharko degula, baina jakin ere badakigu gaurko evangelioan eta gaurko irakurgaietan entzun dugu bezala, jangoiko aita Jesukristorengan salbatzaile bat eskaini diogula, eta bizimodu horretan, kristautasun bizimodu horretan aurrera jarraitu nahi dugu. Eta askori eskaini nahi diogu ez klientela gehiago izateko, ez?
bakoitzari bizitzan eduki dezaken gauzarik ederrena eskaintzeko, Jesusekin topo egitea, Jesusekin bate etortzea Nikodemo egin zuen bezala, eta gutako bakoitzak garizumaldian eta orokorrean kristau bizitzan egin behar degun bezala. Eukaristia ospatu dezagun beste behin, beste igande batean, jaunari eskerrak emateko, harengan salbatuak sentitzen geralako, harengan ikusten bai dugu gure gutako bakoitzarentzako eta baita ere gizadi osoarentzako etorkizun oparo eta eder bat. Horrengan sinisturik ospa dezagun fedea agertu dezaiogun munduko guztiei eta gure herriko jende guztiei Jesukristogan sinisten degula, harengan aurkitu bai degula gure salbazioa, gure bizitzaren edertasuna.